Ane Eraña eskoriatzarraren esperientzia gertutik ezautuko dugu gaurkoan, izan be Mexikon bizi da Puebla irixan. Nik uste dut Argentina, ero Chile, ez dakit, niri asko gustatzen jat mendixa, eta orduan Patagonia eta handiak eta mendixa dauen edozein lekutara, joango nintzen gustora. Mexikon nahuenetik, nik uste dut San Miguel de Allende, aukeratuko nauen. Da holan oso lasaia, baina aldi berien holan Mexikoko kulturak indala superpolitza, orduan aukeratuko nagoen San Miguel de Allende. Nik uste dut alemana. Azkenian eskolan eta frantzesa, inglesa, baina gero alemanakin ez dugu holan inungo zerikusirik, orduan nik uste dut alemana. Gertuko nagoen. Seguramente alemana. Pero ez dakit, alemana, ero txino, ero lako hizkuntza bat seguru ez dutela ikasiko inoiz. Nik uste dut aukeratzen dutela klima hotza. Hemen Mexikon nahuenetik konturatu nazela team hotza, seguro, fijo. Kaixo, Ane, zer moduz? Apa, eneko. Ja, Mexikartzen hasitza ja dagoeneko edo. Purtxo bat batzutan telefonoz eta hitz egiten dutenean ez behizkeran eta esaten duzte, ja. Hasi nazela Mexikanoa mormuen hitz egiten. Ja, laizter urte bete, ara jauzinenetik, zelatan? Aurreko urtean eskatu nauen Global Training beka, dela Eusko Jaurlaritzak emuten dauen beka 30 urte beherakuei emuten den beka bat atzerrera juteko lanera. Eta ni beti ukizen dut lan La Espinita Mexikora fateko eta eskatu nauen ona Mexikora etortzeko Pueblara eta emon izustien. Eta gero beka bukatu zen uztailan, eta hemen eskaini zuztien despatxotik, nahu abogau despatxo baten, ber gure nauen kontratauta geratu. Eta esan nagoen baietz. Aipatu duzu abogoan despatxua, Ribadeneyra, Treviño, ez da okerrez banau? Zertan oinarritzen da jende zuen lana? Da enpresa munduko abogau despatxo bat, hau da, ez dugu defendiruten nolan pertsonak, baizik eta enpresak, eta hor despatxo barruan daz áreas berdina da, derecho laboral, derecho penal, kontratu hau ikusten die, migratorio, atzerretik eta datozen pertsonei papelak eta, enpresetatik datozen pertsonei papelak itxen eta laguntzeko, eta bebai dau oso zentrauta atzerritik Mexikora datozen enpresei itxeko laguntzeko hemen Mexikon asentetan euren enpresak. Eta zeuk, zehazki, zelan iten duzu? Ni nau zuzenbide laboralan oso enfokauta, are horretan, eta oina zinaz bebai derecho korporatibo, diela akzionistak, ero enpresa bateko sozioak itzen daunien asamblea bat, ero, nik itzen dut aktak eta olako gauza. Ero ez dakit, enpresa bat saltzen danean, ero saltzen dienien akzioak eta oin nau hortan bebai. Mexikoko 3 hiritan, ez da? Dakotzu buleguak? Ni nau Mexikoko, Pueblako irixan, dala ofizina holan nagusisa, eta gero dau Ciudad de Mexikon, eta Queretaron. Eta ni hirian behin zelan Queretaron da zen Euskaldun enpresa asko eta Euskaldun giro asko, jaten hasi hirian behin más o menos egun batzuk, ara Queretarora. Eta urte bete zoia zen honetan, zelako esperientzia izaten da bilane? Egisa esan da, esperientzia bat nigo menatuko notzala bizitzen edozeinei. Hasieran etorri nintzenian, zelan danadan berrisa ez tozu hainbeste botaten faltan etxia. Baina gero hilabetiak pasetan doi esen enean, eta ikusten dozu zelako ezberdina dan hemengo kulturia. Ez dut esaten txarrera, ez obera, bada ezberdina, bere gauza honekin eta bere gauza txarrekin. Eta hor, ez dakit, azten jatu nian gauza txarrak, ero lan, han etxien normalian daukotzu nian etxekoen babesa, hemen ez daukotzu holan.
Eta, ja betia pasetan zoi zenien, ja... Ez dut esaten gogorra, baina momentu batutan... Zaulan oso estremista moruan, ondo zazenian oso ondo, baina txarto zazenian da... Sakate las castañas del fuego zu bakarrik. Mexikon zauzan, aurrez, referentziarik bazeukan? Ba, justo inminauen karreran Erasmusa hemen Keretaron. Eta janokon boletuak erosita eta dana eta sartu zan COVID-a. Orduan, kanzelau zan Erasmusa eta kanzelau zan hegazkina eta dana eta azkenian enitzen fan. Eta horregatik esaten dut beti okiotela holan espinita moruan Mexikora etortzeko. Eta aparte, Mexikon egon izan dien nire lagundanak, ero inguruko danok zaten daude, esaten zauen zala marabila bat. Orduan beti ukiot oso idealizauta Mexiko, eta horregatik. Eta aurreikuspenak beteten dabez? Bai, egisa esan bai. Eta gentia super jatorra, hemengo kulturia da oso politxa, eta niri asko guztetan jat. Mexiko hemengo kultura, gero badaz beste gauza batzuk botatzen dutela faltan, klaro, etxetik, Euskal Herritik, baina Mexiko da marabila. Puebla irixan bizizara, zela hartu zaitu irixak? Hemen esaten daue holan pijuak, ez? Hemen pijo da fresa, esaten daue, no? Los poblanos son muy fresas. Eta, gizaten bai, pertsona batzu lekuan eta moruan, ez? Bai dio oso zaiak. O incluso, bastakite, gube euskaldunok badauko fama txarrorik, ez? Garela oso itxixak eta hemen Pueblan igual. Baina oso gustora, azkenien, aparte laneko gentia, nire lagun gehienak die euskaldunak bebai orduan, ni oso gustora nago eta Pueblak hartu duz oso ondo. Eta molia eta semitak eta holako jan tipikoak, orkoak, probatu jozu? Bai, egitza esan, hasieran bai nauko nolan bilur gehiago, janari txakin, ze eukinago nolan esperientzia bat bastante txarra, baina gero ja denbora pasetan zoian enien, hasi nintzen gauza probetan, eta dana daugo zua, zemitak, mole, txilakiles, enchiladas, dana oso goxua. Hane, eta irixa Puebla, sumendi baten magalian dau, gai zara honezkero, sumendixen izena esateko? Bai, hori azkar ikasi nauen esaten. Esate jako Popocatépetl. Erolan erresago esateko popo bebai. Eta inguruarek bizitatzeko aukerarik eukiozu? Gaur egun ezin da goraino igo, eta ez naz egon magaletan besta, volkana dau aktibo. Eta de hecho urteko hilabete batutan botatzen dau zeniza pilo bat. Inkluso egun batzuk itzartzen zara, urten zara kalera eta dau dana kale dana errautzakin. Orduan, horra justo ez, baina bai egonaz beste mendi batzutan, bat daukulezen ala Malintxe, dauela hemen iritu bastante gertu, eta bebai junginien Iztaccíhuatl, dala bebai popo onduan dauen beste mendi batera. Bukatzen goia esan, Gabonak atejoka ditugu, eta ez dakit, ze plan dakotzun Gabonetarako, etxera etorriko zaren, ez? Bai, gurasoak esan zuztien, abenduak 21, loterizia moruan etxian. Orduan, Santo Tomasetarako ja etxian egongunaz hilabetetxo bat, eta pilak rekargau, trepia bete eta Mexikora bueltan. Eta gero, aurrera begira, ze asmoakotzu, noiz arte geratuko zaran? Printzipioz geratuko naz urrengo urte osua, 2025. Eta hor, besta ez ton nahi esan, geratuz 2 urte, o 3, o bat. Igual die 3 hilabete. Ez dakit, depende zelan noian sentiruten, depende lanian ze moduz nauen. Ez dakit, dana sobre la marcha. Oso ondoan, mila esker, guri atiak zabaltziagatik. Zuri, zuei, entrevistia etxeagatik. Ondo segi. Gero arte. Berdin. Agur!